Y palaguno con geterla esta txapelen kanale eta horren hortan mini serie bat dakarkizuet eta bere izena izango da Korouneko justa lehiaketa eta parte hartuko duten lehendabiziko lau gerlariak ingo dugu zatika izango dira Karl Franz Volkmannen kontra eta Louen Lenkouwer Alberiken kontra eta dagoen eh, a ver, nola esango dut hau bueno, esan edut, gerlariak bakarrik eraliko dituzte saldiak eta espatak eta beste habilitate guztia joango direla bigutara. Horiek izango dira arauak hori da, Volkmann, Karl Franzen kontra. Volkmann, ez dauke zer, Karl Franz. Franz jarriko dugu Galmarazegin. Eta Volkmann jadearen griforekin. Eta beraz joango gara habilitatea kanpora neongo delako hemen no esango dugu parekotasuna eta hasiko gara lehen bataiarekin. Eta bet dira filnan laurdenak eta hemen gizakietariko bat bakarrik geldituko da urrengo txandan aurrera joango dena. Karl Franz, Volkmann, Louen Lenkouwer edo Bordelaseko Alberik. Eta joango gara lehenengo bataiarekin. En principios Karl Franz asko esere indartsuagoa da izan ere da imperioko emperadorea eta berra izan beharko litzateke indartsuena. Eta bueno, hau simple izango da bat baten kontra erasoka eta liste hemen ikusten duzuen justen leku paregabe hau eta miniatura moduan erabiliko duguna serie txiki honetarako. Beraz hemen dago Karl Franz eta parekatuta dago eta non sartu da Volkmann joango gara hortik aurkitu eta hor ja hasi daitezela borroka joango gara korrik onde egon litzateke en izango bagenu hemendi baina posible ez denez bueno Volkmannen kontra korrika eta modu cinematografikoan ikusiko dugu karga hau eta hor daude apur bat bueltak ematen eure artean laiztera zibarko litzateke borrokan baina ez dakit ze gertatzen ari den hemen, a ber hemen jarraitzen dute bueltaka Vale, zuek jarraitu hor bueltaka, osea, eman berdezete errazioen artean eta ala
Osea, benetan. A ver. Bueno. Laiztera hasi beharko dira. Joango gara oinez. A ver. Mendizatik daude bueltaka. Benetan, ja denbora guztian bueltak ematen, edo? Torre onantza, jabera torre gure gana. Daren vuelta. A ver. Calfran, sartuko dugu honen habilitatea, hemen hasi daia borrokan. Bizitza. Eta kasu honetan badirudi Volkanek irabazi duela. Hori da, Calfrans. Kanpora joan eta Volkanek joan garraituko du aurrera. Orain berdina. Baina kasu honetan Bretoniarekin Nobulenkower Zaldian honekin habilitate guztia kanpora eta bestean ere Bordelaseko Alberik Zaldi baten gainean habilitateak kanpora Zaldi baten gainean Alberik bakarrik Zaldi gainean habilitate guztiak kanpora honekin eta hasiko da batalla. Hau nahi nuke batez ere ikusi batalla hau hauetako zein helduko litzateke pasatu eliminatoria hau beste baten kontra jolasteko. Eta bueno, batalla hau orain itxaron beharko dugu bera gure gana heldu arte. Aurrera joango gara pizkanaka. Bale, hor dago. Tremendo a Nobulenkower Alberik en kontra. Ian ere egiten duen edo Bretoniako erregeak eta Bordeloseko jaun nahi hauek behintzatoa zen erasora zuzenean, badiru baietz. Oso ondo borroka ondo sinematografikoan ikusteko aukera izango dugu. Esan beharra dago Alberik igual askoz ere politakoa dela behintzat era visual batean eta lehia dagoela nahiko parekatu badiri Alberik irasiko duela eta Alberik pasada aurrera eta loguen kanpora eteren ikusiko dugu nor helduko diren final erdietara da sonetan Imperioko Volkman Zaldi gainean horrela eta Alberik digituela Zaldia eta hori goatzen borrokara. Hori da, partida honetan jolastuko duten guztiak egongo dira Zaldian edo basurte baten gainean edo garrapatu baten gainean
borrokan. Erango gara hemendik. Bueno, vale, mi habilidad de que si tu erabiliko. Borrokara kargada modu sinematografikoan ikustera goaz. Baldin eta alberik agertzen hor dago alberi. Enkarga super epiko bat ikustera goaz. Ia nork irazten duen. Eta irazi du. Eta alberik heldu da final erdietara. Bueno lagunok, hau izan da dena, urrengora arte, agur.